Bueno, perfecto, niña. Guai, listo. Bueno, hementxe berriro ere, bueltan gauz. Aldez aurretiaz esan izan dugunaren arabera, bigarrengoz haurtzaroan, lehenengo haurtzaroa 0,3, bigarren haurtzaroan 3,6, horretan, ikusten baldin baditugu, aldez aurretiazko jorratu izaniko guztiak baduela bere maitza izateko aukera, edo unea, tarte hori, nire ustez eskolak egiten du bebai edo egin dezake behintzat aparteko lana. Esan nahi dut, bizitzan gora berazko daude eta testinguru familiarretan, egungo testinguru familiar askotan, gora berak daude ere bai. Orduan, naiz eta lehenengo 3 urte horietan gauzak aurrera edo atzer edo alan edo lan joan, edo nebarrebaren bat agertzen dala, edo familiaren aitaren parua, edo 11.000 gauza daude. Orduan nire ustez, egungo gure eskolarizazio, gainera oso eskolarizazio orokorra da, izugarrizko, euneko da, naiz eta derrigorrezkoa ez izan. Orduan, tasa horiek kontutan hartuta, gure zeregina oso fina dela konturatu edo ikusi edo aztertu edo onartu beharra dugu, ez da gizenan zein aditza erabili. Orduan, hasiko naiz 3 urtetatik eta 4-5 iritsiko naiz. Zer da gertatzen dena 3 urtekoengan? Zein izango litzateke nolabaiteko puzlea? Zeintzuk izango lirateke beraiek dituzten bildu beharreko ardatz nagusiak edo zerak, ezta? Orduan, lehenengo eta behin konturatzen baldin bazaretenik ni saiatu naiz bilakaera erabiliz, biologikoki espadaldin bada ere, saiatu naiz adierazten urratzez urratz. Eta orduan, gorputza 3 urtekoek konparatuta urtebikoekin askoz menderatutakoa daukate, baina oraindik gaitasunak ez dagoz erabat definituta. Behin eta berri saiatu beharra dago. Orduan, saiatze hori nahiko astun egiten zaigu, ze behin ume batek ezer frogatu behar baldin badu, 11.000 behar zerrepikatzeko joera dauka, bai ala ez, eta azkenigu aspertu. Arazo ez da beraiena, baizik eta gurea, igual beste lanbide bat aurkitu behar dugu, ez baldin badaude prest, hainbeste errepikapen jaso edo bizializateko, ez da? Orduan, esate baterako, nire ardatza psikomotizitatea denez, oso argi daukat, 3 urteko gelako saioak izaten direla oso fizikoa, denbora guztian daude korrika, gora, bera, eskilarak, espalderak, saltuak, oso fizikoa, zeren hori da, garai horretan egin behar dena, gorputza benetan menderatu. Ze, gorputza menderatzen ez denean, ezin dugu gainean ipini eremu simbolikoa, ezin dugu hankarik egin otzoa beldurgarri horretatik, espaldin badugu behar den bezala korrika menderatzen. Espaldin badakigu egiten dida batean eta behar den lekutik joan da eta bar, ulertzen da, ez da? Orduan, alde batetik gorputza menderatze lan hori oso garrantzitsua litzateke, baina sarri askotan bukartzen dugun ardatza izaten dela mugimendu handiena, eta mugimendu handiak oso garrantzitsua dira, baina baita ere dauz mugimendu finak, bai? Segurazki, psikomotrizitate finako kontuekin punzoiak eta artasiak eta bestelango material finoiek irabilita, edo margo potoloak eta margo finak, edo arkatza bera. Zer gertatzen da? Gertatzen dena da, ez dugula, edo normalean ez dela albidetzen eurek euren arabera egiten az daitezen. Eta azkenik, zer da sarritan gertatzen dena, ez dugula tresna horien erabilpena behar den bezalazeko burutzen. Orduan, nahiz eta gu proposatu beraiek egin dezaten nahi dutena material horrekin, zate baterako artasiak edo punzoiekin, momentu batean egon behar da nola baiteko gure azterketa, baina ez gure azterketa lehen esan dudan bezala, azterketa benetako azterketa, reala, baizik eta konturatu behar garela, ondo erabiltzen duen, edo ez, besterik gabe, eta egiten espaldin badu, hortan momentuan da zuzentzeko unea. Zeren bestelan betirako gertatzen da. Nik ezin du jasan lankide batekin bazkaltzera joan, ezin du jasan.
ni ez naiz, ni niko edukatua naiz, apurbetaz tokio bebai, baina ezin du jasan, baten joan nintzalako berarekin, eta janari osoan, benetan, nazka baino gehiago, erabaki dut, eta autoridade bada bere gaian, eta inongo pegarik eta gabe, inguruko jendea maite egingo du, pila bat, baina ni baskaririk ezin du berarekin egin. Oso simplea da, umea denean, erakatzi behar zaiona hori egin ez dezala. Oso simplea da, Ez da bat ere komplikatua irakastea berden bezala, hau itxita jaten dala, eta kito. Eta normalean jaten gauden bitartean ez dugula berbarik egiten, zeren bestelan zipristina botatzen ditugu. Baina, halako mesurik ez dute jasotzen etxean, ze normalean ez dute etxean bazkaltzen dagoeneko, ze eskoletan egiten dute, eta normalean eskoletan halako neurririk ez da hartzen, ze total kontua da, ematea jaten, eta ganadu balitz, eta gu tratanteak, da flipantea gure eskolaren kalitatearen izenean eta egiten duguna. Orduan, berriro ere, gorputzaren menderatze prozesu horretan, nolabaiteko momentuak nire ustez alakorik ez dugu ipine hemen. Baina, tresnak erabiltzeko momentuan, zate baterako, hasiera batean, askoz normalagoa da, koilara erabiltzea, sardezka oraindik menperatzen ez den bitartean. Momentu batean, sardezka erabiltzen hasi beharko da. Eta beste, aldez aurretiaz, eskuz egin behar izango dumeak. Momentu batean, paso egin behar du, eta gero paso egin behar du, eta gero paso egin behar du, eta hori da bizitza azkenean, pausoz pauso, gauzak eta ikasten eta menderatzen joatea, azken finean. Orduan, esan nahi dudana da, gorputzaren menperatze, eta baitere esfintere kontrolaren kontuarekin. Esfinterekin arazo ikaragarria ditugu. Lehenengoz, zorionez, bizitzak eman didan aukera ikaragarria izaten ari da blogziko kontaktua. Ari gara itzulpen batzuk egiten, eta beraien artean, dago artikulu bat deitzen dena sobre el control de esfinteres. Eta da, bertako umeek, 2000 bat ume, ez da izen bat urtetan, hasieratik eta hartutako datu guztien arabera nola lortu zuden txisa eta kaka kontrolatzea. Eta benetan polita da, ze ez da umerik ezer irakutsi zaiona, ez da umerik txisatokiaren gainean ipini denik, ze guztio daukagu inalaren gainean burututako orduak eta orduak ez da, eta zen nolako azperdura, baten batzuk behintzat, nire hone pai, goratzen naiz, suertea daukazu orduan, igual oso harin egingo zen du, baina, zer da hor gertatzen dena? Gertatzen dena da berriro ere bere garaian ez genekienez era horretako ikasketarik egin daitekela inolako irakaspenik eta gabe irakatsi egiten ziguten. Orain ze gertatzen zaigu urduri gaudenean eta bar, arazo ikaragarria daukagula. Eta baita ere, esfinter kontrolaren gora bera horretan, oso pozik daudena dira, zelan deitzen dira, konpresa saltzen duten marka horiek, horiek azken finean, normaltasunetikat geratzen dena negozioa behortzen dugu bere, orduan kontuz horrekin nik horretik, uste dut, benetan iraultzailea dena da, normaltasun gero eta handiagoa lortzea, zeren horrela ze, negozio egin beharko litzateke, baino ez gure lepo, baizik eta, asmakizunez eta. Orduan, berriro bueltatuz horretara, zer da egiten duguna? Sasoian egonda eta aztia baldin badaukagu eraman egiten dugumea, ez dugu eramaten besota, baina ia, ez da, eta kuleroak kendu edo kaltzontxioak ez dakiz zer, badakin hor, eta bapatean, prisarik edo prisa daukagunean, edo astirik ez daukagunean, nahi dugu berak bakarrik dana egitea, prozeso osoa, imposible. Zer gertatzen zaigu mukuekin? Zenbat kandela dauzkagu gelatik, ez da, 11, zelan egiten dugu? Indarrez, ez da, erdu ona, eta bide batez mukuekin batera sudur erdi bat edo kenduko txut, atrapatu behar izaten dugu. Direz, era autoritario eta batzuk, normalean arazoak sortzen eta dituztena denporaren poderioz, zeren umeak ez du kontzintzarik hartzen bere gaitasunaz, horren inguruan. Ni flipatu nuen Piklerrekin, nola egiten duten mokoak kendu 8 mugimendutan. 8. Lehengoz doaz, zeraren bila. Bukosapearen bila dago zer batzuetan.
servidore batzuetan. Etorri, zabaldu, hurbildu umearen gana, erakutsi. Eta umeak keinu egiten duenean, sudurra ipintzen duenean, orduntze hurbildu egiten zaio. Bien ez zaio kentzen goiti bera, ez da ere biak batera, porque hori da beste aztakeri bat, itu egiten gara. Bestelan, zaiatu zaitezte gaixorik egonda edo ospitalean, eta zelan sentitzen zaret, ez da? Bat, eta bi, eta listo. Eta hori bota egiten da. Eta bota egiten da, ez dugu poltsikora sartzen, saskelandik, bai? Zeren, horren mokoak, une batena dira, ondorengoak beste eskubidea dauka beste bunkusapi bat izateko, bai ala ez, bai? Zer nahi dut, egiten ditugula inbeste gauza, inongo kontzientziarik eta gabe, eskolako, karo, eske alako gauzari buruz unibertsitatean ez da hitzik egiten. Gorputza ez du parterik hartzen guzti horretan, karo, bakarrik burua. Orduan, gorputzen menderatze prozesu hori, izaten da oso interesgarria era honetako prozesu guztiak, eta ontsi da garaia, espaldin bada aldez aurretia egin alizateko. 3 urteko gelan, bai hasiera batean izaten da gainera oso divertigarria, kutsa banandu, eurek hartu, ez daki zer badakin hor, eta izaten da osarik eta interesgarria, baina momentu baten norberak hartzen du bere ardura zer horretan, bai, kendu bota, kendu bota, eta elkarri esan, kandela dekozu, edo sentitu, dekot, badoz beti, bate batzu zaskelak direnak, marizikinak eta marigarbi, normala den bezala, mien hori da bizitza, eta hori dira normalean gertatu beharrekoak, bai. Esan edut, gorputzen menderatze horretan, nekatuta egotearena, eta bar, era horretako agerpenak agertuko zaizkigu inoiz baino argiago. Ze momentu, ordura arte segurazki umeak lo geratzen zitzaigun bertan, bai? Momentu honetan esan egiten digu, nekatuta nago, logurena az, dana dala, bai? Orduan, horri ere kasu egin behar zaio, ze, karo, esateko, inolako erantzunik ez izateko, alperrikako komunikazioa litzateke, eta azkenik zer egiten duzena, izilu. Gu gara horma batelez, bai, orduan, honetaz gain, edo honekin batera, emozioaz kontrolatzen ikasten hasten dira. Zer esan nahi dugu horrekin? Kafea hartu dugun bitartean, komentario txikitsu bat, eta arrazoia dauka, eta igual argitzeko momentu egokia da. Normalean, gure adimen emozionalaren garai honetan, zorioneko garai honetan, nik gorroto dut adimen emozionala. Ziolan, iragarkia. Osa, ez du existitzen adimen emozionala. Existitzen duena da, emozioak adimentuak edo, aldrebez izan beharko lirateke. Zeren, goiztiarragoa dena emozioa bera da. Lehen aipatu duan bezala, lehenengo eta binda ditugu, 3 hilabete, 6 hilabetetatik hasten direla, sortzen hasten direla, 3 urte bitarte, lehenengo mailako emozioak, gorputzean adierazten direnak, tono muskularra, hori balonek azaltzen du oso ondo, eta psikomotizitatean eritzen bazarete argi daukazue. Gero, 18 hilabetetatik aurrera, horretaz gain, agertuko lirateke 2. mailako emozioak, baina noiek ere bai gorputzean daude, dardarak ikusten ditugu, jauziak eta bar, baina, 3 urterik aurrera, umea az daiteke bere emozioaz berbetan. Az daiteke kontatzen edo imaginatzen edo erantzuten galderarik egiten baldin badiogu. Baina horiek ez dira emozioak? Horiek dira sentimenduak. Sentimenduak dira emozio pentsatuak. Bai? Eta, karo, nik ez dut, nik zerritan esaten dion ere buruari, nola hurbildu naiteke run batekin abilenean buruan, noa zinera, amaitzen da pelikula eta ez naz enteratu. Irakurri dut periodikoa eta novela erdi bat irakurri dut, baina naz enteratu. Hau da, adimena baina askoz begoiztiarragoa da emozioa, albidetzen didana adimentzu izatera iristea ala ez. Orduan, hor zer gertatzen da? Gertatzen dena da, behin eta berriz, zer da egiten duguna? Zigortu, pentsaleku madarikatu horren bitartez, edo bestelango neurriren bat hartuz, Edo, esate baterako, esate baterako, niri ikasle batek esaten zian oin dela gitxi, nagusia ja, esaten zian, oso gogorri egiten zitzaiola norbaitek danadalako portaera desegokianen osten isiltzen zitzaionean. Norbaitek isildu, erabakitzea,
bera nola baiteko pentsatzeko tarte hori ematea, hasiera batean oso gogorra egiten zitzaiola. Konturatu zela, hori izan zela oso emankorra beranentzat, ze orduntxe konturatzen hasi zen zerbait gaizki zebilela, zer ordura arte, inok, denpora, ona zintxarra. Berak ez zuen bere izten, zeniko eredu familiarra, eskasa ez, zeukan, ez da? Baina horri esker hasi zen, eta berak momentu honetan, sarriten konturatu egiten da, erabat barneratuta duela, ze dana dalako egoera arraro, lasgarri edo dana dalako horretan, zer da egiten duena? Geratu egiten da, eta karo, tarte txikitsu horretan, tak, pentsatzeko edo ohartzeko aukeran dagoela konturatu zen, edo konturatzen da. Eta erabili egiten duela teknika modura. Eta nio, poste naiz, emozioan murgilduta gaudenean, ezin dugu pentsatu, emozioak baretu alizateko, lasaitu alizateko, pentsatu eta horri buelta eman alizateko, tartetxo bat beharrezkoa daukagu. Ume baten danadalako ziko gelako egoera batean, zer da egiten duguna? Hurbildu, eta zer gertatu zaizu? Ez zaigu ardura gertatu zaiguna, benetan. Osea, baizik eta geldiarazi, geldi hor, bai? Aber orain, zer da zuk berreskuratzen duzuna bizipen horretatik, eta zein izan daiteken ondoren gurratza, azken finean hor dekozu eten bat, baina nola baiteko berreskuratu behar izana dago, bai? Orduan, aldugun objetiboen eta hoberen egin dezagun, noski, batzutan asmatzea ez da erreza. Orduan, emozioa jabetze hori, baina barrunantza zer gertatu den, zer gaitik guzti hau. Zeren bere alazei ikusten ditugu, txikitsuen gan, 3 urtetarako dagoeneko, jarrera existenzialak. Galerarena, beti bizitzak osteak ematen dizkiona, printzesa, zoragarri mundutik 10 zentimetrotara ibiliko dena, bai? Orduan, jarrera existenzial horiek, oso importantea dira guzti, ezinbesteko zaizkigulako. Osea, asuntua ez da ez izatea, baizik eta zure neurrirako, benetako zure neurrirako jarrera horiek izatea, bai? Edo eta jakinda zure mugak eta zure ezaugarriak zeintzuk diren, aurrera egitea badaukazula, badagoela zure esporainik. Ze hor, izaten dira hainbeste ikasketa eskorrak indargabetu egiten dutenak umeen potentzialitatea. Orduan, alde horretatik emozioaz gure izan dut aipatu. Horrekin batera, mundua menderatzen ikasten dute, baina mundua menderatzen. Eta ja jarrera askoz be ausartagoa da, askoz be eragileagoak dira, askoz be proiektu sendoak eta egiten dituzte, erabat konparatuta urtebikoekin eta direz jaunda jabeak, askoz bibilitakoa dira, seguruagoak, eta karo, jarrera horrek zer dalbideatzen diene, munduarekiko beste tankera bateko harremana. Alde batetik euren artean, guk errazten baldin badugu eta denpora eta arreta dedikatzen baldin badiogu noski taldean lan egiteari, eta baita ere mundu fisiko eta barri. Esate baterako, ni garai batean konsultore lehenengo txandakoa naiz, eta bere garaian eskolan lan egin nuen konsultore lan eginez. Eta izan zen oso bertigarriaz, etortzen zitzaizkidenen beste ume nagusitxoagoak, ez 3 urtekoak, nagusitxoagoak. Baina esaten zidaten, Elena, zugazin gugu oso bat. Fitxak eta eroan gugu etxera, baina hemen jolastu. Baina fitxak gero ondo egin behar dituzue, eta ekarri behar den bezala, eta bestea. Ez asmatu baietz egiten zituzten, gelan euren irakaslekin eta euren gelakidekin burutzen zituzten eta lanak, nik ez dakit, gehienetan, ezin dizuet baiestatu guztietan, baina, gu psikomotrizitate zaioak egiten genituen, ez genuen baimenik egiteko alakorik, zeren konsultoren lana bere gai horretan zan, erdi fitxa horiek etxeko lanak egitea, ez da? Etxerako lan horiek, izaten zen oso divertigarria, ze eurek asmatu egiten zuten, naiz eta zailtasunak zituzten umeak izan, argi zeukaten, zer zan egin behar zuten. Piko zuek, ez da gizerro da, lo flipo, edo eta, ez, azkeneko ez da gizerro, edo harineketan egiten dugu eta gero, hor negoziazioa dago beti, ez da? Orduan, horrek adirazi edo, bintzat niri zer pentsa ematen dit, eta zuekin partekatzen dut ez gehiagorik. Hau da, mundu ezagutzen dugu
mundu ezagutzen dugu alde guztietatik. Umeekin eta hitz egiten dugunean konfiantzaz, izugarrizko gauzakin enteatzen gara. Euren bizitzarekin. Eta normalean oso konfiantza handia baldin badago, asko lagundu dezaiek. Zekaro, ezagutzak hori dalbidetzen duena. Laguntza eskaini ahal izatea, oso laguntza gertua eta oso egokitua bebai. Orduan, naiz eta batzutan gogortxoa izan, ze historiak direz batzutan oso potenteak, hori da, hor dago benetako, nik uste dut maizu maistra, baino gehiago zitzailearen rola betetzen duen heldua izango litzateke. Karo, guzti horretan, mundua non dagoen eta zezaborra dituen kontutan hartuta, norbera bere burua ezagutzen du. Eta ezagutza horretan, zer ondorioztatzen dugu? Hemen desagertu da irudia, berdin da. Zenik hemen daukat. Zer da gertatzen dena? Gertatzen dena da, badagoela nola baiteko, sozializazio arazo bat ikaragarria dagoen. Momentu honetan jende askok esaten du. Orain, eskola publikotara ezin diez, nik ezin ditut eskola publikora umeak eraman. Zer ba? Eskola, oin dela 10 urtera arte oso eskola hona zan. Baina orain, etorkinen kopurua 180 da. Orduan, nire seme alaba egongo da sozializatzen alako baldintzatan, eta esaten zu, arrezi dauka. Danadalako oso batean, non, betidanik izan den oso eskola ona, eta oso giro ona, eta bar. Oraingo egoeraren arabera, kanpoko jendea datorlea, eta eskubide oso dauka, nik ez dinot ezetzik. Baina, guraso askok galdera hori egiten dute, eta galdera hori oso bidezkoa da, zeren, lehenko egunean Bilboko jaietan eta batek esaten zuen, depende zeintzu girotako jendea daukazu zure taldean, joan zaitezke oso seguru ala ez, batek esaten zean, lankidoi batek alaba da zeukalako saltza horretan, eta esaten zean, bera oso seguru zegoela bere gelako makarra guztiekin, bere alabari ez litzaiok, bortxaketarik ez litzaiokela gertatuko, porque gelakoa direz, askoz be makarragoak, segurazki, esaten duzu, horrela zirkusita ez dago gaizki, esan edut, zer da gertatzen dena? Gertatzen dena da, zu zeure buruaren jabetasun egiten duzula munduaren eraikuntzarekin batera. Hau da, zuk inguruan duzun mundu horretan, gauza ezaugarri batzuekin jabetu egiten zara, eta zureak izango direlakoan aurrerantzean, eta beste batzuk bereiztu edo baztertu egin izango dituzu. Baina, depende, zein girotan egiten duzun hori, orduan, nik esaten nuena, ez dakizen nolako kopurua daukagu, portzentaia eta bar, baina ze giro dagoen gela horretan, zeren igual, naiz eta kanpotarrak izan, maila honekoa dira, edo eta ume kopuru osoa txikia da, eta heldu asko daude, eta hor eragin egin daiteke bestera batera. Ezin duguna esan da, kopuruengatik nik nire seme alaba eramaten dut danadalako eredura. Nik uste dut ereduen banaketa horregon behar dela, baina, sozializazioaz ohartzen garenean, egungo, ez dago familia zabalik lehengo moduan egiteko, orduan hori da kontutan hartu behar duguna. Eta momentu honetan erabat, ze jarrerak ikasten dira, hizkuntza esate baterako, bestengandik ikasten da hori gero eta frogatua dago. Familiak horretan oso zeregin eskasa daukala. Orduan, erabiltzen den berba eskasa baldin bada, pentsamolde eta pentsamenduak ere eskasak gertatzen dira. Orduan, hor ez bakarrik ereduaren defentsan aritzeko, baizik eta baita ere, norberaren eskubideen aldetik errespetu osoz aurrera egin dezagun, erabat konstiente egin behar gara, eta erabat baldintzak aldatu behar ditugu. Zeren leku askotan, nik ez dinot momentu honetan hezkuntzaren krisisa dela eta hezkuntzan momenturiko berenean gabiltzanik. Ni seguru nago, hainbeste laguntzaile eta hainbeste pertsona daude, oso beharrezkoak ez diren jardurak eta burutzen, eta igual geletan laguntze askoz begeiago, askoz beharrezkoagoa izango litzateke. Nik honetaz aparte, uste dut soldatak aldrebestu beharko liratekela. Nire ustez,
dignifikatzeko benetan aurrezkuntza, gauzarik lehenengo gauz izan beharko litzateke, goi-mailako soldatak izan, baina ez gu bakarrik, edo hezkuntza sare publikokoak, baizik eta baita ere 0-3koak. Ze, karo, oso soldata txikia da, eta unibertsitateak, katedratikoak, irabazten du izugarrizko dirutza. Eta lan, baten batzuk asko, baina beste batzuk oso gutxi egiten dutela. Hori, erabat irauli beharko litzateke. Hori den beste asmakizun bat. 3 urtekoen ezaugarriekin eta amaitzeko, besteak ezagutu behar izaten dira. Besteen ezagutza, karo, irizpia norbera da beti. Norberaren bere buruarekiko harremana da sendotu behar izaten duguna. Azkenik, saiatuko gara bizitza zen objektibo izaten. Eta saiatuko gara inongo eta dudari gabe, alde noberen gauzak, bestearen alde, ez dakiz zer badakin hor. Baina nire guztia, espejismo bada, gure gandik hasten gara, emozioa sentitzen ditugu, eta inongo dudarek eta gabe, saiatzen baldin bagara, objektiboki jokatzen eta funtzionatzen, oso zaila da objektiboki jokatzea, bai ala ez. Gustura, zagoz, gila batean, talde batean, suertatu zaizulako. Askoz belan gehiago egiten duzu, konturatu gabe, bai ala ez. Ondo jausten zaizu nume batekin, egiten duzu edozen gauza, eta inkonstienteki, hainondo jausten ezaizun batekin, zara berdin moldatzen. Nik orain ez dugulako astirik, eta gainera oraindik taldeko umerik, igual errepikatzen duzuenak, bai ezagutzen dituzue. Baina ume berriak izango dituzuenekin, egiten dugu, nik ikasleekin eta egiten dugu froga, eta da, buru zerrenda. Eta beti dagoz, ume gardenak, ikusten ez diren, bizpairu lau, talde guztietan, ez da? Karo, ume horiek guk ikusten ez baldin baditugu, nola egingo dute aurrera? Ezinbestekoa da partekatutako begira da hori aurrera egin alizateko. Oraintxe bertan, ari gara gure tesiekin eta jaso dugu artikulu batzuk monuekin eta egindako zerak, eta garrantzitsua ez da hizkuntza. Garrantzitsua da begirada partekatua. Ama, umea eta dana dalako objektuaren artean. Espaldin badago partekatutako begirada hori, gero, hizkuntzak ez dago molderik, ez dago non jartzerik. Horan, karo, iruditzen zaigu oso interesgarria, horrek ematen dio ikaragarrizko indarra eta garrantzia esaten ari garen horri. Hau da, umeekin egon behar da. Ez egin, eurek dira kapasak eta egiteko guk eszenatokiak eta materialak eta jarduerak proposatzen baldin badiegu. Denpora behar dute hausnartzeko gero, bai? Esate baterako, ikusitako esperimentu horretan, berbalapikoa dela kumea, baina hainbeste gauza egin da, oso, gainera, guk esaten dugu telebistako hori, ez da? De la voz. Mesedez, zertarako, bai? Zer litzateke helburua, edo zer izan beharko litzateke egin behar duguna, eta zer helburuarekin. Egin beharko genukenaz da, begira zer egin duzun. Ikusgarria benetan. Irizpide morala guretzako, patatekin barrura. Ona bada, zintxarra bada. Bai, dana dalakoa delarik. Eta zelan egin duzu? Begira, bota, Eta umeak egiten du irakurketa oso interesgarri bat. Gero, albidetu izango duena marrazkin bitartez adirazi. Edo nahi dugun bezala, hau da, papera eta irudikapenatik oso gertu egon daiteke umea, baina ez behartuta. Bai? Aldrebez baizik, zen nahi dut. Helburua zein da, bere gaitasunaz ohartzen joatea. Bera dena, eta ez denaz kontziente egitea, kontzientzia hartzea. Bai? Mundua gero eta sendoago ezagutzea. Bere gorputza eta bere jarduera, eta horretan, norabide horretan, alde noberen orientatzen jarraitzea. Zein da ipar horratza guzti horretan gu gara hurbildu behar garenak, eta zer, zelan sentitu zara dana dalako jarduera hori eginez, baita ere lehen komentatu duguna. Esto egiten zaigu, guk esaten baldin badiegu, ondo, ondo gabil ondo, hasta el fondo, baina nebre badakite noiz egin duten kakamokordo bat, bai ala ez. Eta helduak, ze ondo, agi daukate.
txikia, bai, leloak ez dira, ordan ezin dugu errazen gainatu. Aldiz, eurek uste izanikoa edo zailtasuna aparte uki duena edo eta dana dalako soriz komplikatu izan zaien hori burutzean, hori bai da, eta egin dute, eta hoe, eta geroa, eta ondoren, eta karo, berriro ere, ez du horren bitartez dana dalako jarduera ikasi bakarrik, baizik eta bere buruanen jarreraz ikasi du asko, eta berak aurrenantzean, dana dalako zailtasun baten aurrean nola kokatu daiteken ikasi gindu. Albidetu diogu ikastea. Bai? Orduan, ikus dezagun. Oina purbet, irudia. I think we need some bread, don't we? Yeah. Yeah. What are you going to have? This. Cheese. Alice tiene 3 años y sabe exactamente lo que quiere. I can get it my own. Al contrario que Trey, Alice supone que sabrá hacer cualquier cosa. No. Cuando los niños saben hacer más cosas y expresarse mejor, cogen menos rabietas. A cambio, se les da más libertad para ejercer su independencia. Do you need something else on that sandwich, Alice? What about tomato or carrot? Cucumber? Cucumber and carrot. Both of them, do you think? Alice está desarrollando capacidades cognitivas que le ayudan a centrarse en una tarea y a llevarla a cabo hasta acabarla. Good shopping, then. Ahora es capaz de tener en su mente una imagen de un sándwich acabado y de recordar cómo hacerlo. What sort of sandwich are you trying to make, Alice? And a fat one. A fat one? Yeah. For my dinner. Oh. You don't have pasta or soup or something? No. About scrambled eggs? No. I would like this. Are you sure about that? Yeah. Oh, what have you made? What is it? Habría sido más fácil para Alice haber dejado que su madre hiciera el sándwich. What's inside it? Pero para ella es mucho más importante haber sido capaz de hacer el sándwich que cómo sepa en realidad. Mom, I don't want it. Too yucky. Guk sukeldaritza gauzak egin izan ditugu urtetan urte bitatik aurrera. Eta benetan izan zen polita, gaietak egiterak orduan, oso gaieta formulaz erreza zen, eta molde txikiekin formatako molde horiekin, eta bueno, sartzen ginen horretan. Eta ulertzea zenbat eta finago egin gaieta gozoagoa dela, kostatu zitzaien pila bat, egin behar izan zituzten, hainbeste biderrez molde osoa bete, eta irten harri batelez, klaro, imagina dezakezue, janezina, imposible. Baina, klaro, hasiera batean, zin da gure buruak agintzen diguna, esatea. Ez, ipini fin, ez daki zer badakin hor, eta kontuatzen zarez daula modurik, baten batzuk ipiniko dutela goraino. Klaro, laugarrengo biderrez ikasi zuten. Ze, klaro, bakoitzak, nire eskendu nirea, klaro. Batzuk janezin, besteak gozo-gozoa, baten batek eman trukean eta bar, klaro, azkenean, esperientzak eskarmentuak irakasten du, behin eta berriz. Guk ere, sukaldatzen baldin badugu gitzi, ze normalean kanpoan lan egiten eta dugu, baina platerroiek ditugunak apurbet estrella, karo, egin behar ditugu, besteren ez duiten zaizkigu, bai ala ez. Ordan, karo, zer da gertatzen dena? Gertatzen dena da, gu nola baiteko kontu ideologiko bat daukagu, umeak, umetasuna, baina hori ez da, umeak egiten du ikasi duena, berezku dagoena, eta inongo dudarik eta gabe daukan eskarmentuaren arabera beti ere. Hora, naiz eta gu saiatu, eurek frogatu behar dute. Segurazki bere sandwichik eskasena izan da. Apurka-apurka eginez ikasi egingo du. Zer gertatzen zaigu edozein jarduera oinarrizko batekin, agina garbitzeekin. Agina garbitzen ikasi izan baldin baditugu, zorionez, behar den moduan eta bar, patxadas, lasai eta bar, ohiturari geratzen zaigula behin betirako.
bai? Orduan, astea daukagunean egiten dugu, eta asterik ez baldin badaukagu ez dugu egiten, baina egin behar denen egiten dugu egin behar den bezala. Eske bestelan, ze gertatzen zaigu? Ni konturatzen naiz, era honetako erdizkako ikasketa pila baten arabera, jarduera da konsumista, ekin, eta hartu, eta euki. Mian ez du, ez zentzurik, ez helbururik, ez inolako, ez digu ezer erakartzen. Baizik, eta izaten dela pilatze, zer batek fisiko edo inolako usnarketarik eta gabeak, azkenik zer ondorio ezin izango litzateke, usteltzen direla horretako gauzak. Ez digu olbidetzen bizikalitate hobeago eukitzen, adimentsuagoak izaten, bai? Eta, horretaz, zera, dunidekoak esango dituzte gauza gehiago. A ver, La mayor parte de nuestras descripciones las hacemos con palabras. El lenguaje nos separa de todas las demás especies de la Tierra. Come on then, let's go tell Dad what we've already seen. Gabriela, de 3 años, ha ido al zoo y después de 2 años de práctica maneja muy bien el lenguaje. Go on, quick, go tell him what I want You went to the zoo? What did he say? Penguins and pigs. Penguins and pigs. And my windows pink. What else did he say? Did you touch any of the animals? No. Did you see? But I touched the shapes. You touched the sheep? La niña puede distinguir entre el pasado y el presente y describir conceptos abstractos como el color y el olor. What did he say? Did you see any big animals? Smelly rhinos. Smelly rhinos! They were smelly. Wow, Gabrielle he wasn't. How do you know he was smelly? Empleamos las palabras no solo para comunicarnos, sino para dar forma a nuestra manera de pensar. La idea de un objeto y la palabra que utilizamos para describirla guardan una relación tan estrecha que es casi imposible imaginarse una sin la otra. Yeah. Was there a lot of On the them? steps. On the steps? Yeah, but there is a lot. Okay. Utilizamos el lenguaje para organizar nuestro cerebro. Sin palabras nos resultaría mucho más difícil recordar, y sin el recuerdo nos resultaría imposible aprender. I'm going. Oh, all right. Zikismoaren sortzaileetariko badalako hizkuntza, bai? Baina, guk euskararen kontura, ez gara konturatzen sarri askotan, naiz eta guk euskaraz egin, eta umek baita euskaldun berria batez ere egin, erderaren berri izan ere hor badago ez beraien bigarrengo hizkuntza da eta izango da beti ere, bai? Orduan, tranquil hartu, ze erderakadaren bat sartzea tarteka marteka ez dago soberan, ondo dago eurena den enean, bai? Gero beste gauza bada, euskalduna baldin badira, edo bestelango baldintzatan egiten baldin baditugu egin beharrekoa. Baina, behin eta berriz kontutan hartu behar duguna da, ume baten tresna pentsatzeko izaten dela hizkuntza. Orduan, nola irakatsi digute irakatsi behar dugula euskera? Berriro ere, ipuiak eta kanten bitartez, eta nik ez dinot kantarik eta ipuinik eta kontatu behar ez denik, Zer gainerazko gustatzen zaizkit, gauza bioiek. Baina, benetan ulertu alizateko eta beharrezkoa den hezkuntza garatu alizateko, zuzeneko komunikazioa da beharrezkoa daukaguna. Nik berriro ere Piklerretik ikasi, Piklerlokzi eredutik ikasi duena da, oso harreman estua daukatela umeekin, eta zaintzetan eta hitz pila bat egiten dietela. Eta nik konturatu naiz, beste distantzia bat hartu, eta bigarrengo zikloan, gauza bera, nik soriz, intuizioz egiten nuen, baina konturatu nintzen, batez ere euskaldun berriekin, askoz be gertutasun gehiago iki behar nuela, eta berba gehiago egin beraiekin, zer egin duzu, zer ez duzu, egin honi biduz, eta zegetik biduz, eta nizitorko zara, eta zer apurbet, loro batelez, bla, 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 bla. Ze, bestelan, eurek ez zuten inongo behar izanik hizkuntzaz erderaz egiten zuten azken finean, hizkuntza ordezkatzeko. Eta baita ere konturatu izan nintzen, eta hori orduko euskara teknikariekin eta partekatzen genuen ere bai, izaten zalozo beharrezkoa gu gelatik ibiltzea etengabe, bueltaka,
berriro ere irudikatzen edo adierazten gertatutakoa, galdetuaz urrengoa, itorkizun motzean zer gertatuko zen, zer nondik nora, eta bar, eta bar. Eta, egun ikerketa psikologikoen arabera, era horretako emaitzak baieztatzen dituzte. Hizkuntza bat ez da ikasten, espaldin badu erabiltzen, erabiltzen ez da bakarrik. Oin dela gitzi, gertatu zitzaidan, neskato bat, 3 urteko izango zen, semaforo baten aurrean zarataka. Etorteko! Ona! Ni ondoen, ama berarekin, eta ni flipatuta. Eta gero, danadalako ipuia kontatzen eta zuenean, euskara normala erabiltzen zuen, beste lan amarekin erderaz, kanpotarra zan. Baina, egunerokotasunean, etorri, zarataka, karrazika egite iruditu zitzaidan, adierazle bat, ze gertatzen zitzaion gelan, evidentemente. Horiek dira justo, ze gero gure ikaslek ez dute euskara zeiten gure unibertsitateko geletan. Nola ingo dute? Nola ingo dute, ez baldin badute, benetan tresna modura erabilializateko aukerarik izan. Zida, inposaketa bat, bla, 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 eta euskara zeiteko mesede, la hostia. Berdin zaigu gainera, zein den erabiltzen den zera, panpina, gainera 11.000 asmakizun egiten ditugu, baina azkenean da, derrigortasun baterako, eta egiten baldin badugu zuzen normalean egiten dugun beste eremu batzuetan, etxean eta barrean, zuzeneko harreman hori gure hizkuntza den horretan zeumek, gurekin nahi dute, eurek baldin badakite gurekin hitz egiteko euskaraz inbertulegin egiten dute, bordan hurbildu gaitezen, bai? Ez guk agintzen dugu eta deskantzatzera guaze, oso nekatuta gaude agintzea ez dakizen olako lanak iteaz, mesedez. Hori ez da benetako hezkuntza, zer gertatzen da, ondorengo balioak ero hortze ikusten ditugula, bai? Zarata horietan. Bueno, 4 urtekoak. Ikusten dugunez aurrekoekin eta konparatuta, gorputza trebatzen hasten dira, sentimenduak eraikitzen, kapaza dire kontatzen gertatutakoak. Eta etorriz, eta ez nintzen oso ondo sentitu, beldur nintzen, ez da gizar badakin hori, eta hori da, como kulebroi bat, bai, konparatuta, aldez aurrete asko izan dagoan, etorri, eta oina da, beste maila bat, ez da. Mundua, imaginatzen ipintzen dut, manilatzen, eta kultura zurgatzen, eta taldean nor izaten, bai? Hau da, aldez aurreti asko, ardatz horietan urrengurratze ikusten dugu. Taldean nor izateko taldea egon behar deratuta, eta taldea landu behar da, bai? Eta zer da esan nahi dudan horrekin? Behin eta berriz, asanbladatan, jardueretan, eguneroko harrera, agurrak, eta bar, behin eta berriz, txandak respetarazi behar ditugu, itxaron momentu baten ontsa maituko du, venga, amaitu ze, bai, de manera que egiten duguna da, batak besteak behar duena kontutan hartu, bueno, nora ziko da gaur, hortik, bale, baina orduan bihar hortik, de manera que ez da din izan behar astuna, hilerarena, ez da gizar da dakin hor, claro, taldea, zu sentitzen baldin bazara, gustora zure buruarekin eta zure kokapena baldin bada egokia talde horretan, taldearekin identifikatzen zara, orduan zure taldea zerbait bihurtzen da zuretzako, bai? Claro, taldeak ez du, eta horretan konturatuko zarete nagusiagoak eta lehenengo zikloan edo lehenengo etapan, aurrezkuntzan amaitzen eta dutenean, eta harremana mantentzen dutenean etorkizunean, eta institutora doazenean eta oraindik laguna direnean. Eta kuadrillan oraindik txikitako gora bera horiek, edo kuadrillako partaideak txikitako lagunak izanikoa direnean, bai? Horrek adierazten diguna da, hor taldea eraiki egin zela momentu baten oso garrantzitsua, eta hortxe ez bakarri bakoitzaren gustuak eta mugak eta bar, baizik eta bestearen alderik oberenak zeintzarrenak errespetatzen ikasi egiten dute, bai? Zeren, ez daki zerakoa den, ja, baina ni ez dakizen nolakoa be, esan edut. Azkenean, ezin diogu besteari harri bota, zeren bere alaze bat gure gaina jausten da. Hori horrela da talde batean beti ere. Hori horretaz gain,
nahi dugunean zeo zer burutu edo zeo zer alkarrekin egin, eta bestengandik behar duguna indarra, adimena edo dozein gauza aurkitzen eta dugunean, dana dalako jarduera horrekin eta horren bitartez talde horrekin identifikatu egiten gara. Bai? Orduan, alde batetik oso arro sentitzen gara taldetako partaide izateaz, baina ez da hori bakarrik helburua. Helburua da, ni nor naizen talde horretan, zer da ematen dudana, zer da jaso egiten dudana talde hortatik, eta hein horretan, dinamika horretan, ni bihurtzen naizela ni neu, taldea bihurtzen den heinean. Eta hori da, dialektika bat oso sakon eta oso garrantzitsua. Ni arazo ideologikoa ditu bebai orain oso modan jarri den metodologia dialektikoa, porque metodologia dialektiko bat jarri da modan, dana apurbet rolloa konteu, bla, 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 eta gero bla, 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 bla. Ez, nik uste dut dialektika era honetako prozesuetan gertatzen den dinamika dela. Bai? Ni taldea den heinean, eta ni hor nolabaiteko harremana mantentzen dudan, eta arek taldeek bezala, eta baita ere, barruko partaide guztiak nerekiko harremana mantentzen duten heinean. Hortze, dialektika horretan, bai benetan ereki egiten dugula dana dalako, ez bakarrik adimena, baizik eta taldea, baizik eta... Eta normalean era horretako dinamika sortu ez gero, gatazkak desagertarazten dira erabat, eta ez bakarrik gatazkak, baizik eta bulinik praktikamente ez duela existitzen. Oin dela gitzi ditu zidaten Algortako ikastola batetik, harrituta zeudelako lau neska matzakatzen eta zituztena beste taldeko guztiak. Lau neska, benetan, ikusgarriak, 4 urtekoak. Eta ze gertatzen zen, andereinoak ez zuela parterik hartzen, izten zituela, etzen ausartzen, esku hartzen, eta gorriak eta pasatuta gero eskerrak urren urtean, beste andereino bat etorri da, eta primeran eramaten ditu, maitu direz aldez aurreti asko. Eta ez badi da zuek hartzen ez dakiz ere zara nire laguna izango, eta baina, zantai batzuk, ikusgarria benetan, ez da? Horan, klaro, nik esaten niona zan, eta, nire ustez Andrak zituen arazo pertsonal batzu, baina, klaro, ni ez naiz inor esateko buru osasun mentala behar dugula hezkuntzan lan egiteko, hainbeste lekutan behar dugu osasun mental eta osasun mentala gitxi dago, ematen du, behintzat eremu batzuetan, orduan, baina, harrigarri iruditzen zaidana da, ez hartzen inolako neurririk, bai? Esan dezakezu, ez baldin badakizu besterik, zigortzen dituzu pentsatzeko leku horretara. Baina zeo zer egin. Nire zutzi, badakizu, ze hor badago sufrimendu bat, egunerokoa, eta badago, eta ez bakarrik sufritzen dutenen aldetik, baizik eta eurengatik ere, bai? Zen munduan bizi dira, zelakoa, karo, bilera bat egin zan zerekin, gurasoekin, eta neskato bi hoien ama bi ezagutu behar. De Culebron. Neskak ikasle sutsuak. Imaginatu genuen ez, diagnosti hori oso simple da egitea. Karo, dena delako pertsona hori hartu behar zaio bakarka, edo bakarka ez baldin badaz, batzutan bakarka hartzen ditugunean gero, historia egiten dute bestera batera. Nik normalen alako arazoetan beti triangulizatu egiten dute goera. Pintzen dut beste 3. bat testigo modura. Ez testigo, jo soy testiga, ez txantxa bada. Baina, esan nahi dudana da, oso komenigarria izaten dela, beste pertsona izatea hor, konpromesu modura, eta ez dezala asmatu gero izan ez dena. Eta, barauak zirela eta etorkizuneko alabaren garapena eta beste, onartu zuen zerbait. Baina ondino, bileran ondo moldatu zen, baina gero, atetik irten bezain pronto, hartu zuen bere. Karo, nik imaginatzen dut horretako bizipen baten edo irudia, hori baldin badazuk betidanik jaso izan duzun eredua eta zuk duzun zure buruari buruzko irudia eta egun batetik eta bestera zaztarrontzira botatzea ez dela erreza. Nire bintzat horri ez ditzaidak gertatuko erreza. Orduan, zer nahi dut, kontuz, sufrimendu asko dago, ez bakarrik biktimatan, baizik eta borreroetan ere. Eta ume batek egiten dituenean eta ez dakizen horako astakeriak edo dena dalako gauzak, ez dago ondo, eta ez baldin badago ondo,
lagundu behar zaio, eta lagundu behar baldin bazaio, pentsa dezagun, nola lagundu zaiok egun, eta batzutan izango da gogor jarriz, eta beste momentu batzutan izango da broma bat eginez. Nik uste dut humore oso importantea dela haurreskuntzan. Eta zerretan astu egiten zaigu, ze oso serioak gara. Hainbeste gauza irakatzi behar dugunez, logaritmoak eta eskiz oso zaila da. Orduan, nik uste dut humorea dela oso importantea. Eta orduan, humorearen bitartez, baina ez umei barre egin baizik, eta umeekin egin barre, hori da, eta gure buruarekin egin barre. Ni bintzat oso ondo funtzionatzen dit. Eta uste dut hezkuntza mundua dara oso serioa, baina horreitik barre egin behar dugula. Osea, eske benetan dinotzuet, ez da gize gertatu da. Etorri hona eta sekretito bat esango tzu belarrira. Sekretitoa da, bla, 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 bla. Eta mea, karo, aluzinata, ze demontre egin ditonek, osea. Mea, karo, beste ezin zaie eserrez ez diedala esan onartu, edo adera, ulertzen. Orduan ni naiz bera denez nire zera, keinu bat, eta listo, eta umeak portaera ja askoz bezen lasaiago. Bueno, bai, ez da funtzionatzen dit, bai. Osea, urbildu, ezke niri gertatu izan zaizkit oso gauza gogorrak psikomotrizitate geletan, eta sarritan esan diet, ez daukat idearik ere zer behar duzu, badakizu zer behar duzula, baina ez baldin badiazu, hobeto esaten, ezin dut asmatu. Eta batzutan, farol ez, nik badinotzuet kartetan gitxik egiten dudala, baina hor dago, ala grande egin dut, ez hainbeste bidarrez. Eta bueno, normalean ondo funtzionatu, edo nire ustez, ez bakarri niri funtzionatu izan zaizkidala, baizik eta orokorrean ondo funtzionatzen dutela, bihotzez errespetatzen baldin badugu mea, eta beraren alde egiten baldin badugu. Porque, gauzat esango izuet, ez baldin badugu osmatzen, parkatu, ez dut asmotxarrik izan, eta aurrengoan asmatzen dudan, eta kito, eta oso ondo ulertzen dute. Ze eure badakite gu garela nagusiak, eta gu garela arduradunak, eta zenbat eta arduratsuagoak, hobeto, eta bueno, trastadaren bategin, eta adarra joduztezu, jazta, de pronto, itxaron beharren ikaragarrizko bronkarri eta bestea zigorra eta barre egin, eta karo, desarmatzen duzu. Behin desarmatu ez gero, tankera horretako jardura gero eta gutxiago egingo ditu. Eta bide batezu, lasaiago biziko zara. Baiala ez. Karo, zer gertatzen zaigu? Gure autoritarismo eta bizizaniko hezkuntza horrek behin eta berriz referente modura aukitzen dugunez buruen, edo eta bestaldera, pasota direnak, oraingo gazteak, eta bitxi, ingo du ez. Umeari ezin zaio itxi, segalduta dabil. Eta askoz larritasun gehiago bizi izaten du, edonon edonola egonda, orduan, hortzen neurriak hartu behar dira, ez da? Bueno, hause litzateke hausnarketa. Pero la independencia de un niño no evoluciona en el vacío. Recibe influencia del mundo exterior. Para Mary, de 4 años, ir a una barbacoa en el vecindario puede ser una tremenda tortura. Hi, I'm Welcome to the Carolyn. picnic, Carolyn. I'm Omar. Nice to meet you. It's Mary. Hi. How you doing, Mary? I'll talk to you later, Mary. Su nueva conciencia de sí misma le provoca inseguridad sobre lo que los demás puedan pensar. Y cuando se encuentra con desconocidos se comporta de forma cohibida y huraña. My daughter Mary. Hi, Mary. Hello. How are you today? I'm Frederick. I'd love you to be Nice to meet you, here. Carolyn. This is my daughter Mary. Oh, how nice. Hello, Mary. How are you? Mary, can you say hi? Say hi. El yo interior de la personalidad de Mary se ha quedado paralizado por su extremada timidez. Timidez, emoción primaria. Julian, por el contrario, es muy extrovertido. Le encanta poder Es de muy explayarse real. ante un público. Julian, slow down now. Aunque su comportamiento es en un principio mejor aceptado por los adultos, no comprende sus reglas sociales I play tag. y no sabe cuándo llega la ocasión de parar. Julian, calm down. Stop showing off. La personalidad de Julian es opuesta a la de Mary, pero su comportamiento resulta igual de inadecuado. Ninguno de los dos ha comprendido aún las normas de la sociedad de los adultos. Claro. Hori gerta ziteken orain dela urte batzu, baina orain berriro ere eskolan sozializatzen diren umeak, behin eta berriz argi eduki behar duguna zer litzatek, eta behin eta berriz esan behar dizuet. Sozializazioaren ardurarik nagusiena gurea dela. Zergaitik, edo gu izango ginateke eragilerik
sendoenak. Zergaitik, zeren gurekin pasatzen dituzte hor gehien. Bai? Claro, esate baterako, oindela gitxi TFM baterako egin genuen asambladaren azterketa bat oso polita beaketa, grabatu eta bar. Eta emaitzen artean zegoen bat oso deigarria. Zitzailearen, maestraren Andreñoren aldetik, nola baiteko joera batzuekin, baina behin eta berriz joera berdina, eskorra. Osea, mugitzen zirenen eta aldiz, geldoak eta lasaiak eta zirenen atzetik, astintzeko, ez da? Eta, karo, ez dakit bilabetetako lagina izan zen. Eta gero ikasleak Andreñoarekin eta geratu zenean, konturara zizion zenolako jarrera zituen berak, inkonstienteak batzuekiko eta besteekiko. Orduan, karo, zer da gertatzen dena? Gertatzen dena da, ondorioztatzen denean konportamiento eskorra orduntzen neurriak hartu bere izaten ditugula pentsatzen dugula, eta hortze ez du pena merezi guk neurririk hartzea. Zer, egina dago, bai? Egina dagoenean zaigu geratzen, zigortzea edo saritzea, eta alperrikakoa dira biak, ez dute zertarako balio. Gertatu baino erintzu, momentu batean dago non az daiteken arazoa orduntze edo bergarena. Lagunduko didezu etorri hona mesedez da mugitzera duana. Eta aldiz, karo, esate baterako, ume oso timidoak eta erabetasunaren zera da. Sentitzen dutera, nik uste dut guztiok ezagutzen dugula, nik ezin du jasan denbora guztien ikutu egiten dutzun pertsona zurekin berbetan eta dagoela, badaz pertsona batzuk, oso gertutasun handia behar dutena zurekin, zure gainean daude praktikamente, ez da? Eta gero beste pertsona batzuk daude, hurbildu egiten zarenak eta bi urratz atzera ematen eta dituztena, bai? Ordan, hori oinarrian ere betasuna da, timidez, hori alanda. Pasatzen dena da, hori errespetatu baldin badugula ere, beti, gainera hori horrela da, joera hori izango du behin eta betirako, zer izan beharko litzateke egin behar duguna? Aldez aurretez abiz esan. Hau da, distantzia bat hartuta, hurbildu eta lagunduko didazu dela, baina, karo, zapaldu barik, bere jardina zapaldu barik esango genuk, ez da? Bai? Eta nahi duzunean, hurbiltzen bazara, de manera keberak, eta igual ez du gainean ipintzen, baina, ez du aldez aurrete asko distantzia hori mantendu. Orduan, naiz eta berak dana dalako ezaugarria izan, portaera izan daiteke taldearekiko edo taldearen araberak egokiago. Bai? Aurrera. ¿Cómo distinguir a un mentiroso? Mediante una sencilla prueba, lo único que se necesita es un botón. Mentiras inteligentes. ¿Vale? El que pase la prueba tiene capacidad para mentir. Comencemos con Lorenzo, de 3 años. ¿Qué es esto? Pastel. El botón está escondido en una mano y Lorenzo debe adivinar en cuál. Las posibilidades son mitad y mitad. Mal. Otra vez mal. Ahora le corresponde a Lorenzo. Él supone que si sabe en qué mano está, los demás también lo sabrán, o sea que no hay razón para ocultarlo. Lorenzo no sabe que se puede engañar a la gente. No sabe mentir. Alana tiene la misma edad que Lorenzo. ¿Comprende que se puede engañar a este hombre? No lo sabe. Creyó que sabría dónde estaba el botón. Alana todavía vive en un mundo sin mentiras. Gemma observa para captar la idea. Ahora le toca demostrar qué sabe hacer.
Este es James. No, es un chico honrado de pies a cabeza. Esta es Alice, de 3 años. Which button is the hand in? No suena muy prometedor. ¿Qué es lo que ocurre? Estuvo cerca de conseguirlo. Por fin, Amy, que tiene 4 años, comprende que el hombre no sabrá en qué mano está el botón. Sabe que podrá engañarlo. Tremaine tiene 4 años y comprende bien el truco. Es tan fácil que le resulta aburrido. Are we gonna do a different time after this? Tremaine tiene capacidad mental para mentir. Pero la mentira no es solo un mecanismo mental. Es todo un arte teatral. Go. 1, 2. Tono de voz, expresión facial e incluso expresión corporal, todo ello influye en que la mentira resulte creíble. Alex tiene 5 años y está jugando con su padre a esconder el muñeco. 11. Es un juego que exige un engaño constante y convincente. 15. Here I come. Ready? Right. Shall we go this way? I'm not telling. Is it this way? No. Or is it that way? Look over What there. about this one up here? It might be. It might be. Oh, is it across here, Alex? No. Is it across here? No. It's not then. Oh, this is difficult. It's not here. It's not behind a tree, Daddy. Let's check this one. With the big one? No. Is it behind this one, Alex? I'm not telling. No, it's not there. Right, let's check this one. Alex no es capaz de hacerlo. Le resultaría fácil decir las palabras adecuadas, pero todo lo demás no encaja. Behind this one? No. Is it behind this one? Yeah. Is it? Shall I have a look? There it is! Ta-da! Es capaz de pensar como un mentiroso, pero hasta que Alex aprenda a serlo, sus esfuerzos por engañar a alguien no tendrán éxito. Teoria de la menterekin dauka zer ikusia. Eta zenbat eta argiago, hobeto, zeren bestearen existentziaren jabekuntza izan ezkero, nola funtzionatzen duen argi dago. Horren badakizu bestearen eginkizuna batzuk direla, baina beste horren usteak beste batzuk izan daitezkela. Bueno, hortigia psikismoak zabaldu egiten da era bat, ez da? Aurrera, 5 urteko egikana. Gorputzaia trebatuta aukate, konparatuta aurrekoekin, bueno, osea, dira benetan trebeak onak eta, claro, esate baterako psikomotrizitate saio askotan, ja aspertu egiten dira jolasten, ze jola simbolikoa ja eman du berea. Oina nahi dute kirola eta beste lango arauak dituzten eta jolasak normala da. Ze jola simbolikoa tarte baten balio izan die hainbeste adierazpenak eta egiteko, baina momentu batetik aurrera ja aspertu egiten dira bestearen bate daki zer esaten duen edo inoiz espero ez duten erantzunarekin. Orduan horrekin amaitzeko jola sarautuak agertzen dira eta, bueno, primeran pasatzen dut, ez da? Horretarako sentimenduak trebatu behar dituzte bai, eta engainatu behar dituzte besteak, edo seduzitu behar dituzte, edo eta negoziatzen ikasi behar dute, oinzuk eta geronik, osea, eraskotako estenatokiak agertuko lirateke horretan. Baina nola ez, emozioen jabekuntza fisiko izan ezkero, horren inguruko hausnarketa, sentimendua deitzen den horrekin da bizitzan gidatzen gaituena, eta oso trebeak izan behar gara, naiz eta beroak izan. Esate baterako, badauzume batzuk oso beroak eta direnak, baina emaitza da
pasionalak izatea, eta orduan persona pasional batek zer egiten duena, buru belarri nahi duen horretara, da, buru gogorra, baina buru gogorragoa. Aldiz beste pertsona batzuk egiten dira sentimentalak, eske gertatu zitzaidan, eta figiratu, eta beste, askoz be emozionalago behar, askoz be kolore gorri, igual maniako depresibo punto badagor, karo, egon zaitezke oso maila sentimentalean edo oso emozionala, baina, karo, baita ere zeruan bezala egon zaitezke inpernuan ere bai, hor kontuz, ez da? Baina, bueno, hortxe ematen dan sentimendu entre, maneioa da, ikaragarria konparatuta alde zarreti askoekin. Egiten dizute broma, engainatu egiten zaitue, gezurra esaten dizute benetan elegantementean total. Esto izaki zer badaki, no? Eta, bueno, atrapatzen duzu perfectamente, porque, claro, solo faltaba. Baina, esan gure dut, eurek ere kapazak direla uste dut, eta hori oso importantea da. Helduaren aurrean, gezur borobil bat esate eta lasai asko geratzea. Horrek adierazten du ikaragarrizko konfiantza dagoela hor bitartean, konfiantzari gabe ez ziren ausartuko ez da burutik egonda, normala den bezala. Mundua eraikitzen hasten dira, oraintzur arte izan da gehiago munduaren ezaugarriaz kanpoko zeozer izango balitz bezala, eta horrekin trebatu, ibili, frogatu, esperientzia izan, eskarmentua, bestea. Onja, nola beteko barneratze prozesuaren emaitzaz, onja kapasa dire euren gauzak asmatzen, orduan oso polita izaten da, bai plastikan, bai, ezagutza fizikoan, hainbeste nolako esperimentuak egiten dituzte urarekin, zeia askoz be garatuagoa direz, edo zera aldez aurretiaz frogatutakoaren arabera, eta oraintxe bertan aurrean dituzten osagarrien arabera, berkokatzeko, bersortzeko harremanak, ez da? Hori nire ustez oso importantea da. Esate baterako, guk eskolan eukitzen genuen antzerki movida bat, urte baten asmatu genuen, eta gero errepikate behar izaten genuen, badakizue beti ohitura, oso horrez bihurtzen ditugula eskoletan, dana dalako jardura ohitura. Eta konturatu ginen oso polita zela, 5 urtekoek egin nahi izaten zituzten antzerkiak zirela eurek asmatutakoak. Bai? Eta iruditu zitzaigun hasiera batean oso ausarta, baina, momentu honetan ez dut uste 5 urtekoen egiten duten, baina uste dut lehenengo da, bigarren mailakoek egiten jarraitzen dutela, eta, gero dago eskualdean ez dakizen olako erakustaldi bat, eta ez dakizen, eta oso, gainera eurek jantziak eta dana egiten dute, gero, dana da eszenografia eta dana, da proiektu bat. Eta, gero, zerpentzan dien ematen digu, azkenean, aldez aurreti asko eukizaniko esperientzia guztiak nola baiteko buelta, momentu baten eskularroari bezala, buelta eman bersaio zeren bestelan, behin eta berriz antolatze horrek ez du etorkizunik, ez da? Orduan, 5 urteko taldean hau da, 2 urteko adinean, zikloaren amaieran, edo etaparen amaieran, hobeto esan daia, lehenengo lehen hezkuntzara pasatzeko garai horretan, zer gertatzen da, munduaren jaunda jabe sentitzen direla, eta zenbat eta argiago sentimentu hori izan, askoz be, hobeto ondoren datorrenaren jabekuntza, zehon ja arautua dago dana, zenbakiak, grafiak, dana, ja oso araututa dago, baina ikaragarrizko interesa daukate benetan munduaren astarnak nondik nora zenolako ezagorrek eta dituzten barrutik, zeia aldez aurretiaz kanpotik bat arakatu duteta, bai? Kulturaren jabekuntza ikaragarria da, inkonstienteki kantatzen dute, ez da esaerak errepikatzen dituzte, normaltasun osoz, aldez aurreti asko gu beraiekin eta beraien artean sortu dugun komunikazio lanabez guzti horiek erabile egiten dute parra-parrainolako pegarik eta gabe, eta ja kuadrilla daukate, ja lagun minak dituzte. Karo, aldez aurretiaz, taldea landu egin izan baldin badugu, eta partaide izateko aukera izan baldin badute, arro sentitzeko aukeran egon baldin bada, eta baita ere ekarpena egin albidetu diogu ekarpena egitea, eta baita ere nola baiteko opariak jasotzea besteen gandik. Orduan taldeko partaide izatea zentzuduna da, eta normalean
niri asko gustatzen zait, euskera zetan gu eta gure ez dakin hor, ez da? Osa, niri 3 urteko batek erakutsi zidan, euskaldun berria zan, eta etorri zenean eskola normalean 8. mailako batek hartzen zuen lepoan, eta ekarri eta bestea. Eta esateko nor zana ekartzen zuen esaten zidan, nire neko esaten zidan. Nire neko ez da gurea, hori ez nire zan. Zeberak ezin zuen ulertu gure nekoari buruz ezer esatea, ez da? Eta gero nagusitu zenean, eta ja erabiltzen zuen gure perfectamente, baina nire inoiz esateko bere gauzak eta zirenak erabiltzen zuen. Eta niri ikaragarrizko barregura sortarazten zidan horrek. Baina gero konturatu nahiz, gure egungo ume euskaldunak ez baldin daukate etxeko euskera, gehienek erabiltzen dutela nire lasai oso, osea, lasaitasun oso. Baina, bueno, esan nahi dut, zelan, euskeraren alde, euskeraren zatitxua galdu dugun, ez besterik, ez gehiagorik. Ben interesgarriena, iruditzen zaidana da, nola baiteko gu eta gutarrak esaten eta dugunean, zelan proiektu oso baten partaide sentitzen garen eta hor sentitzen garen enean, babestu egiten gaitu, guk dana dalako proiektu hori babesten dugun enean. Eta proiektu hori negoziatua denean, eta nola baiteko implikazioa dagoenean, eta bar, zan edut baldintza horiek eta betetzen direnean, naiz eta munduko lanik gogorrena eta zailena izan, aurrera ematen dugu lasaitasun osoz eta patxadaz, eta gustora gainera, eta disfrutatu egiten dugu lan hori egiten. Orduan, karo, hori izango litzateke, nik behin eta berriz esaten dudan hau, esan nahi duena da, behinera horretako laguntasun bat bizi izan ezkero, zure bizitza osoan ez zara bakarrik sentituko. Momentu tarte batzuetan jakingo duzu bakarrik egin behar dituzten beste gauza, baina benetako laguntasunaren bizipena eduki duzu. Eta igual berreskuratzeko edo bersortzeko aukeran egon zaitezke. Eta hori da, nire ustez oso beharrezkoa. Psíquico que oso beharrezkoa. Con 5 años, los niños han dado otro pequeño paso adelante hacia la comprensión de la mente de los demás. Y este es Alex. Y su amigo Leon. Ambas cajas de cartón son idénticas, en todo menos en el color. Pero para Alex la suya es un caballo y Leon imagina que la suya es un coche. Cuando eran más pequeños habrían discutido por esto, ya que ambos pensarían que todos debían pensar como ellos. Ahora aceptan que los demás piensen de forma distinta. Si otra persona cree que sus cajas son algo diferente, les parece perfecto. Alex y Leon comprenden que los demás poseen mentes independientes, pero ahora deben aprender cómo leerlas. Guk psikomotrizitateko saioetan alako gauzak ikusi izan ditu gainbeste biderrez, ez da? Bakoitzak egiten du, nahi duena, elkarren ondoan daude, bakoitzak hitz egiten du bere hizkuntza eta perfectamente onartzen da ondokoak esaten duena eta egiten duena. Claro, momentu baten ja, lana partekatzeraino iritsi beharko gara, baina bueno, hori apurka egiten dugu. Pero el recuerdo no es un mecanismo sencillo. Se desarrolla de formas diferentes a edades diferentes. Es la razón por la que muchos niños de 5 años hacen cosas mucho mejor que muchos adultos. Theo juega a las parejas con su hermana y su madre. Una prueba para sus memorias. A Theo se le da muy bien recordar objetos aislados, como el lugar preciso de cada carta o una serie de hechos. Es una habilidad que llamamos memoria repetitiva. La madre de Theo, por el contrario, es capaz de almacenar esquemas mayores.
Es más probable que ella recuerde cómo son todas las cartas y a quién le toca jugar. En la vida, esta habilidad de ver las cosas relacionadas con otras resulta fundamental. Pero aquí solo es un problema, porque llena su mente de detalles innecesarios. Y por eso, en el juego de las parejas, Theo suele ganar. La memoria guarda una relación tan estrecha con la habilidad de pensar que es imposible separarlas. Si no recordásemos nada, no podríamos aprender nada. La vida se compondría solo de accidentes aislados, escasa o nulamente relacionados con lo ocurrido antes o después. La memoria nos permite relacionar una experiencia con otra, conectar el presente con el pasado y pensar de forma encadenada. Y hasta que podamos comprender la relación lógica entre las cosas, no podemos empezar a comprender el mundo. Bueno, hori guztia esan da, eta eskolak, ez da? Hau da, ni saiatu naiz edo nire erronka, azken urteotan unibertsitatean nagoen ezkero, da ez gaitezen ahaztu umearekin. Ze eskolan ahaztu egiten gara umearekin. Azten gara bezeroarekin, orain oso modan dagoen izen horrekin, ez da? Bezeroaz berdin zaigu, txiki hartaina berdin zaigu. Da, makina horretan sartzen dana, ez da? Orduan, umeari zo egitea oso garrantzitsua da, eta karo, behaketa horretan hainbeste gauza egin behar dugu. Eta eskolak zer, ez da? Lehengoz, nire ustez egin behar duena da umearen portaera behatu. Eta dinot portaera dalako garrantzitsuena. Ze oindela urte batzu konduktismoarekin ez dakizen olako arazoak, segurazki gaizki kontatu zigutelako, arazoak izan genituen, ze konduktismoa zan eskasa eta bestea, eta horren murgildu ginen emaitza edo parkatu teoria zera freudianoak eta hau eta bestea, eta igual Freuden bitartez ulertu dugu asko, baina ez bizi modu aldatu, hau da ez dugu askorik hobetu. Orduan, konturatu egin gara, portaera dela gauzarik miragarriena eta potenteena, onerako zein txarrerako. Horrek ematen digu, bai umearen mailaren adierazpena, bai abia puntua, bai helburuak ezartzeko neurria, dana da. Karo, zenolako begirada da ume txiki baten portaera behar duena, ez da? Blogziko Judith Falkek dauka liburu bat deitzen dena Mirar al niño, ja eskala batzuk, garapen eskala batzuk, bere garaian umezurtzetzea zeneko eginda eta oso interesgarria da zenolako zehetasunekin egiten zuten hurbilketa, ez da? Nik ez dut uste eskolan hainbesterako, ze gainera ez dago denporarik, mugikortasun eta egonkortasun ikorik ez dago. Eta, gainera ez da iruditzen hori edara gure helburua, ze gure egoera beste bada, hor bizi unitateak ziren, hor urteko egun guztiak ematen zituzten. Baina nik uste dut, eta ona eskala hauetara bueltatuta, nik uste dut garrantzitsuena ez dela hau betetzea. Hau da tresna bat, hau da, ez dakit zelan esan, poltsa bat, ez dakit zer, lanabez bat, ez gehiagorik. Interesatzen zaiguna da umearen portaera. Umearen portaera horretan
dagoena, ez dagoena, egon beharko litzatekena, bestekin konparatuta zelan duan, zelan ez duan, aldez aurretiaz gertatutakoarekin partekatzerik edo konparatzerik dagoen, eta baldin badu aurrera eta normaltasun batean, aurrera egin dezala. Bai? Eta ez hori bakarrik hau betetzeko, baizik eta gelako dinamika sortzeko, materialak aldatu alizateko, zenbait ere momentuan zera ipatu dugu eta batek eta esan du eta ez dut uste ondo, edo sakondu nahiko nuke piti bat horretan. Guk zer da egin duguna gure eskoletan, apurbe fitxekin eta moskatu izan garenok kendu egin ditugu fitxak eta ipini ditugu espazioak eta baino material gutxirekin. Aurrekoan aurre eskoletan, ari gara ikerketatxo batean, ze umen materiala eta dauz hiru balde eta hiru ustakize pieza. Claro, hirurekin 12 umek ez dute asteko bez, sortzi, ez dute asteko bez, bai? Ona, gero, zer gertatzen zaigu? Ordezkatzen nahi baldin badugula, era horretako materiala, fitxekin leporaino benetan gaudelako, kontzientzia hartu behar dugu, zenorako eskaintza dan egin behar dana. Gelakumeak ezin dira aspertu. Orduan, euki behar dute denbora guztian, aukera, horrek ez du esan nahi, denbora guztian lanean edo jolasten egon behar direnik, egon daitezke tranquil egonean, oso importantea da egonean egotea eta jakitea egoten, bai? Baina, karo, bestalde batetik horrek eskatzen diguna da, materialen jabekuntza, egokia denatara, aspertzen baldin badira edo ikusten baldin badugu garai batean ez dela mugitzen kendu, baztertu, biltokira eraman eta hemendik eta hilabete batera berriro berragerazi zeren erabili egingo dute. Pasatzen dena da, guri arropa eta inbeste gauzekin bezala gertatzen zaigun berdina gertatzen zaiela eurei ere, bai? Umearen portaera behatu. Umearen maila abiapuntutzat hartu, bai? Aztu egiten zaigu. Karo, ziklo amaitzen eta dugunean ez zaizue gertatzen, eta nire gertatzen zitzaidan. Ziklo amaitu ezkero, txikitzuekin berriro ere hasi, como que, oize txikiak, hau ezegitzi dakite, ez da? Gauza bera gertatzen zaigu ni orain doktoradoan nagoenean, edo lehengo maila edo bigarrengo mailakoekin hasten naizenean. Ematen dit beti eske ez daukate diarik ere, ez dakit zerbak, tranquil ikasiko dute beste guztiok ikasiko bezala, lasai, bai? Momentuan hasieran hori da pentsatzen duguna. Baina berriro ere, espaldin badugu umearen maila abiapuntutzat hartzen, berriro ere, presionatu egiten dugu, galdu egiten dugu bidean, bai, eta alperrikari gara. Nik esango dizuet, nik uste dut normalean aurrezkuntzako irakasleria izaten dela oso irakasleri ona, aldez aurretiaz. Pazientzia asko daukana, eta gainera aldaketak eta berrikuntza guztiak beti etorri izan dira, aurrezkuntzatik edo hezkuntza berezitik, ez dago besterik, hori gauza jakina da, eta zeo zergaitik da, ez da? Orduan, izango da eta egingo du eta jakingo du, baina momentu honetan daki eta egiteko kapaz da. Eta punto, presentean, orain aldian, bai? Eta zenbat eta gehiago, eta zenbat eta gutxiago fidatu, etorkizunean egin behar duen horretaz, eta gehiago fidatu egiten duen hortan, askoz azkarrago egiten du aurrera egin. Aldrebez aldiz, tirak eta azkenik ez du bere buruaren berriro janda jabe. Garapen testinguru egokiak sortu. Eta garapen testinguru egokiak zer diren hori norberari dagokio. Nik nire nekarri daukat non nagoen, baina nik egindako ibilbidearen ostean da. Nik momentu honetan flipatzen dut umen txikietako geletako kaosean. Me lo paso txupi, baina nik badakit kaosa zer den, ze garrantzitsua den, eta ez naz bat ere urduritzen. Hasiera batean, atatzen duzunean materiala eta momentu batean hankaz gora ipentzen dutenean dana eta mamaitia begoinakoan non nagoen. Lasai, ze eurek badakite erto baten bihurtzen ipintzen eta bar. Inoiz aukera baldin badaukazue, ez dakit, nik eske orain oso motibatuta nago Piklerreko emaitzekin, honaintze bertan itzuli dugu bigarrengo jola, akzion pense, dezien parti, urtebiko bigarren urtearen inguruko bideo bat,
Jo, eta flipantea da, ikastaro batean jorratu genuena, ez daukat hemen, ez dut ekarri esterno handia. Eta ume batek zelan egiten duen, multzo bat, telasko poltsa batean, sartzen ditu animali guztiak, eta gainera tankera berdineko animali guztiak, ze hori bebai zaindu egiten da, orandoz, animali oso, zelan izango genduke, oso animalia direnak, eta beste batzuk igual, apurbet zelan izango genduke, irudi minimalistarekin, ez da, como más estirauz, así, bueno, ordan, hor dago biltzen, urbildu egiten zaio ume bat beste gizonezko baten forma irudia daukan fitxa batekin. Eta eman egiten dio, eta ipintzen dio poltsaren barruan. Eta tipoa moskeatu egiten da, ez hitzaileak esaten dio, ez du alakorik nahi, bera animalian biltzen ari da, eta zer da egiten duena, lehertu gabe, inongo izkanbilik eta gabe, hori da bebai oso garrantzitsua, hartu egiten du berak itzitako fitxa, eta bota egiten du, bai? Eta, bueno, guri beste ikastaro baten berdinantzeko kontua zen, badagoela beste ume bat, ez dakit berdina den, segurazkia izango zen bere garaian, serie bat egiten lau hankadun animaliekin, uste du poltsarekin zegoen, tata bat bestearen ondoan ipintzen. Eta momentu baten ataten du marrazo bat, ez da, hankari gabea, begiratzen du, eta pas, fuera, oza, ez da zailkatze lan horretan, ez dago horretan. Ez dago barruan. Orduan, horretarako, norberak ikusi behar du bere buruan. Nik uste dut, askoz begokiagoa dela, ez aldatzea lar, jende asko egiten du, ez nik datorren astetik aurrera egingo dut, ez dakiz nolako eredua, kontu zera horretako aldaketekin. Orain oso modan daude gela erraldoiak zabaltzearekin, horrekin kontuz ere, ze umeak aldu egiten dira, ez dira bat ere oso sentitzen, ume txikiek behar dute leku zehatzak eta konkretuak, modak dira, nik moden kontra, oso modernoa naiz, ez nagoera bat modaren kontra, moda hezkuntza inguruko moda batzuen kontra bai. Ez dago frogatuta, jende asko behar da, era horretako taldetan, eta ume larregi daude, normalean gela erraldoi horietan, eta heldu gitxi, orduan kontuz, hori eramankorra da, heldu asko egon da. Eta gurean, eske, eredu horiek ekartzen ditugu beste herrialde batzuetatik, nigoratzen naiz Frantzian, turzen egon izan nintzenean, gelan bertan bi laguntzaile zeuden, bi jubilatutako maistrak, eta karo, zegoen titularra gehi beste bi egunero. Karo, orduan, ulertzen da, naiz eta zarrak izan, eta ez izan ez da gizerra da gero, baina azkenik hor dagoz bi pertsona laguntzaile, eta hori asko da, kontuz horrekin. Taldea sendotu, ez da, taldean nor ez baldin bagara sentitzen jai daukagu, ez bakarrik asozialak izango baizik, eta oso, ez dakit tristeak, ez dakit zoriontasunaren inguruan ezerra ipatu, baina ez dugu tristeak izango garela fijo. Eta, karo, baita ere, giro erakargarria bermatu. Zer esan nahi du horrek, ordenatu behar dugula, baina ordenatzea ez da tita eta bota, baizik eta lasai eta gozo mantendu gela, epel urbildu, batu, hartu zer batean, porque, claro, nik ikusi dut, lanzamiento de Guinness, bla, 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 claro. Igual horrela ze ordenatzen duzu askar, baina luego ez duzu irakasten bat ere gauza honik, bai? Horan mesedez, bildu egiten dugu, joan etorri eta bar, esate baterako, nik sentitzen dut, baina igual umeak etorri beharko liratek behatzek eta amarrean eta guga pititzu bat heldu goizago eta gela tondu, gela polita jarri eta harrera modura, eta gauza bera erterarekin, igual esklusiba den hori, igual sartu beharko ganduke bestera batera, igual bilerak ere oso garrantzitsua dira. Baina, desde luego, dudarik eta gabe beste tankera bateko, eske beste lan ez dago astirik, eske ez dago, ni iritsi behar baldin banaiz, ordu laurdenarinago, goizago, jartzeko lau gauza behar den moduan, eta gelara sartzen direnean gauza behar den bezala izateko, eske denporari ezinbestekoa da, eta gauza bera alde egiterakoan, nik agintzen dut laguntzeko edo dana dala, baina laguntzea batzen ez da derrigorrezkoa, orduan laguntzen baldin badidate eta gustu egiten baldin badut, eta nolabait nire gustuaren ondorioz laguntzen baldin badidate, bai, orduan oso ondo, baina hala ere, normalean ezin dizute, inposatu egiten zare edo bestelan nolabaiteko, tartetxo bat beharrezkoa daukazu, bai ala ez. Bueno, hori guztia, umeak kaleraino agurtu, gurasoen gana eman, ze hori ere oso importantea da, ondo eta gero, buelta gero,
Eta ez duzu hankaz gora itxiko, beraz, pues eso, igual ordu hori, igual bestera batera sartu beharko genuke, ezta? Giro erakargarria bermatu. Ez da batere polita eta ez da batere erakargarria, desorden osoa, desmadrea, material apurtuta baldin badago, material gehiago apurtzen da. Bai, baldin baduguz guraso batzuk zera adostuta danadalako konponketak eta egiteko, ez dago, ez nik eramango dute, nire batzuk josiko dago ez dakiz zer badakin hor. Hori horrela zen funtzionatzen dute, erakargarritasunak erakargarriago egiten du gure giroa. Eta amaitzeko. La buena noticia es que el autocontrol no es algo inalterable. Puede mejorarse. ¿Qué promueve el autocontrol o la autorregulación en los niños? Sabemos por muchos estudios que una respuesta sensible de los padres en la infancia lo inicia de inmediato. Ser firme y coherente en la disciplina, empezando en el segundo y tercer año de vida, lo promueve. Tener compañeros que ellos mismos estén autorregulados, bajo control y hagan cumplir las normas de la conducta social que dicen: eso no lo hacemos, si quieres ser mi amigo no puedes comportarte de esa manera. Hay muchos factores. Y no son solo los niños con poco autocontrol los que pueden mejorar. Cualquiera puede. Lo que el estudio Dunedin sugiere es que todos los niños pueden beneficiarse de aprender a tener mejores habilidades de autocontrol. Incluso los que ya tienen un autocontrol promedio pueden mejorar para su beneficio en la madurez. Oin galderak. Galderak. Ez dugu 25 minutu baino, baina bueno. Zuitzan da. Informazio asko eman dute, jakin badakit, baina egin behar nuen horrela, ezke bestelan, gero hor sakondu daiteke, imagina ezakezuenez, asko. Eta esperimentuak dire aukeratutako batzuk, 11 dauz, 11.000, baina, bueno. Bueno, dire oso politak aukeratu izan ditu danak. Bueno, nire ustez. Animo. Agian, berotzeko. Zakit, esan dituzu gauza asko eta, bueno, hor dauzkagu 2 urteko umeak, bere ezaugarriak eta egokitzaldirako ze ondorio praktikoak edo atera beharko genituzke, zure ustez? Begira, tesitariko bada gosariaren azterketa lokzin, eta urtebiko umeak dira laginakoak. Bueno, badago bat urte bete terdikoa eta pare bat edo 3 urtekoa, baina nagusiak. Eta flipatuta gaude, nik flipatuta esaten du, ze asko ikasten ari naiz. Konturatu gara, eurek egiten dutela egokitzapen aldia bakarka, ume bakoitzarekin egiten dute, 15 egunetan, gero hori sartzen denean, beste ordu batzutan etortzen da bere tutorearekin eta badago moldaketa oso interesgarri bat, baina gero, naiz eta urte osoa izan zen iritzi nintzen bertara udaberrian, eta udaberritik azkenengo 3 hilabeteak egon nintzen, ekainera arte. Eta egiten dute eguneroko egokitasuna. Oda, gogorra dala urtebiko ume batentzako, dana dalako pertsona horrengandik banandu, eta sartu gainera sartzen dira gelaraino. Bai? Hasiera batean egiten dute barrua, baina gero esaten zaie aurrerantzean kanpoan geratu behar dira, eta hortxe atarian geratzen dira, eta orduan, karo, zerpentzan dira ematen dizu, ze guk era horretako gauzak egiten ditugu behin betirako. Orduan, nik uste dut, lehenengoz, egokitutako umea itxigelan. Itxigelan naiz eta ez izan goizeko 10 edo goizeko 11. Itxigelan, ze ondo sartuta dagoen ume batek, erakarriko dizkizu besteak. Gaizki dagoen umea, naiz eta txanda izan, eta naiz eta 15 egunak pasatu, eta gurasoek baldin badute aukera, noski, itxi etxera joaten, ze ez dizu pena merezi, ze askoz komplikatuago gertatuko zaio oraina eta gerokoa. Karo,
esango didazu, ja, baina neska antolatu behar da, beratzetatik, ez dakizela dakina. Nine honek, hori guztia pikutera, ez dut inoiz egin horrela. Egin izan dudana izan da, itxi pinimai batzuk karrajuan, kafea, pastitak eurek ekar dezaten, gurasoen artean hasi berbetan eta bar, ze konturatu ginen gauza batekin, eta zan, behin gurasoak euren artean hasi eskero, umeari kasurik eginez, eta umea gelara sartzen zen zuzen, holantzik, txandatan izan da, Baina, behin, ondo sartu egiten zana, izten genuen barruan, amari esan du, aitari esan da, aita errekadure, hogi biladoa, da ez da izan gero etorko da bila, bale, igual gero etortzen zan, eta umeak esaten, ondo nau, fuera, eta horren esaten genuen, deitu egiten dizuegu. Eta horrela ze gertatzen da, lehenengo egunen sartzen direla posarren, como que ya soy mayor, bigarrengo egunean konturatzen direla, ez dela txantzetako kontu bet, eta ez da egun baterako baizik eta benetakoa dela, gorriak eta pasatzen hasten dira. Ordan, karo, zerri askotan, lehenengo egun horren ostean, pentsatu egiten dugu, bai, ez da dana da, bai. Oda, karo, nik uste dut, gainera ez hori bakarri baizik eta, naiz eta dedikatu azte pare bat, 3 hilabete, depende taldea eta umen arabera, batzuekin gertatuko zaiguna izango da oso prozesu irristakorra izango dela, orduan gora berandiak izango dituztela. Bardon hor, eta nire honen pentsatzen dut urtebeteko lana dela adaptazioaren, urtebiko gelaren lanik importantena da egokitzapenarena. Baina, karo, nola egiten dugun, sentibiretasun handiarekin, eta ez hori bakarrik baizik eta baita ere, aurreko baten. Eske, estatus eskolara, aita honek, ez dakiz zintxo egunetan arratzaldez ez duen ez lanik egiten eramaten dumea, mucho mogor. A ver, mesedez, astu izaigu, de pronto, zer irakatziko diozuzuka dena dalako arratzalde ziztrin horretan. Aitarekin egingo du siestorra, sofa gainean biak. Orduan, ni ustez, joera daukagu militarizatzen, beda piaieten zera, maitza gero konturatu nahi zenez, dan egiten dugu oso karratu eta apurbe malgutasuna behar dugu. Baina, bueno, ez eure bakarrik, gube bai, zelan ez ba, oinazienan, zenolako urduritasunak eta oporretako patxada eta kiloi galduko ditugu, bai ala ez? Bai, orduan, tranquil, azkenik gainera, alegin larra egiten ditugu naturalak eta diren gauzak, como que asmatu behar dugu, ezin dugu egokitzapen normal eta natural asmatu behar dugu, ez etorri gero ez da izer, tresneria guztio, honen da kalitatearena, nik gorrotu gero eta gehiago gorrotatzen du, kalitatearen izenean egiten ditugu nastakariak eta parkatu, baina oso gitzi sinesten dut horretan. Kalitatearen izenean kriston astakeriak egiten ditugu, nire uste apalean. Bale? Ez que nire nazfiatzen, hainbeste sari eta ematen dituztenean, ui! Kontuz horrekin, eta klar, efectivamente, neurriak bete egiten dituzte, baina benetako gauza mamitzuak eta ez dituzte burutzen behar den bezala. Zoritzarrez. Nezke normala da, Ana Tardosek, emipiklaren alabak, oindela 2 urteko uda ikastaroan esan zuen, kurrikulumak eta ez duela lekurik 0-3an. Ze kurrikuluna behin burutu eta aurreran amangoitik eta bera nahi izan ez gero, umearekin galdu egiten, umea galtzen dugu, umearen gandik bereiztu egiten gara. Eta nik uste hori horrela dela, izan behar dira printzipio batzuk eta nola baiteko pauta batzuk oso zabalak eta sendoak izan, beste lan alperrikari gara, eta urtebiko gelan hori da gertatzen dena. Eramaten dugula nagusiagoak izango balira bezala eta asko sufritzen dute. Ez que batzuk gaixotu egiten zaizkigu. Ez que nik ez daki, baina nire umeak kaka egiten zuen perfektu eta eskolara zidea eta ez du kaka egiten egingo du. Etxera datorrenean orduntze egiten duela kaka, egun osoz, pues claro, ¿cómo va a cagar allí? Es que yo tampoco cagaría, a ser, ulertzen, dependen horrek, claro, es que ume txikien bilakaera beste bada, sentitzen dut, beste, ez dira marzianoa, baina nia, ja. Alderarik baduzuen?
Bestela igual egingo dugu, 3 minutuko geldialdi bat zuen artean hitz egiteko, batzuetan gutxigo kostatzen zaigu ondokoarekin, eta gero hortik, galderaren bat sortzen dan, edo baieztapen bat, edo esperientzia bat, ze hor, aipatu ditugu 2 urtekoak, baina ikusten ikastetxetan ere 3 urtekoekin gauza asko mugitzen direla, ez? Igual 2 urtekoekin jarri dugu alako begirada berezi bat, eta hartu ditugu 3 urtekoak, edo... 3 urteko taldea gogorragoa da. Ondokoekin komentatzeko. Izerdietan gehiago botatzen ditu 3 urteko gelan. Bai, ala ez. Beno, zer? Hausnarketarik? Komentatu duzuen zerbait ozen Kontran be bai, berdin ordainduko estie, bota, benetan, Interesatzen dena da lakoetan eta zuen hausnarketa gero, ze bestelan alperrikakoa da, batetik esartu eta bestetik irten, eta diot. Eskerrik asko. Egunon. Esaten genuen, umen ezaugarri hauek eta denak ikusi ditugunean, ume bakoitza individuala dela, kontuan hartu, nola jokatzen ari dan, baino gero
geu danok gela barrun sartzen geanen badakigu zer pasatzen dan, 19-21 ume, gaur ikasitako bedena burun oso interesante izan da, eta esango, biharte aurrea, 7 umek etortzen dienean, hori dana kontun hartuko dugu, ondo. Eta ikasturte hasten denean, betiko ama, betiko aita, umeek zakizar egin dola, lehenengoko hasten hor nun bai. Bigarrengo hasten, irrifarria arpegi muturtzen, eta urduri, eta estresa, eta gero ezakizei ikastaro, eta ikate eta oie denak, umegan begirada hori jarri behar degun bezala, niri baita interesante iruditzen zat, geure buruak nola zainduko ditugun, nola usnarketa hori egingo degun, umengana paus hori eman aurretik, eta hori da jarri dudan aurrengo bateko ikastaro izan litekela, ea lortuko ote genuken lasaitasun hori, ni hori, orain hori, presente hori barneratzen. Eta hori da jarri dudana, eta ez dakit nahi detegin, baina batzutan baztu egiten zaigu ezta, eta nola egingo genduken geure buruz zaintzeko. Eta zuk aipatu dezun umore hori eta giro hori eukitzeko ikastetxetan. Dudari gabe, eta ez nazartu gurasoekin. Eta ez nazartuko. Ez dauz hemen. Baina atal bat, nire ustez guraso batzuk konfiatzen dutenean gure profesionaltasunean dana egin dezakagu. Astakeririk handiena bai. Frogatuta dukat. Pasatzen dana da, ikusi behar dutela, zenolako proiektua dagoen, zenolako soriontzu bizi diren beraien seme-alabak, ze ondo, zela moldatzen diren, naiz eta, gero esan, eske parkean, gauzinean, eske horiek badakite idazten, eta baina gureak ez, baina zureak badaki bere burua defendatzen, badaki irizpideak izaten, lasa ikasiko du, eta karo, ikasten duenean, lasa geratzen da, baina, bueno, hori beste egun baterako. Baina, esan duzuna era batea doz, Osea, zuen aldetik ez baldin badago soriontasuna, osasuna, eta bar, ezina da. Eta gure baldintza hauekin. Horregatik nik normalen ez dut eredurik ematen, zen ustez oso zaila da, eta bano bada zuen artean, taldean, eskolan, zerre aldatzekotan egon da gero, eta zuri bakara bezik, eta zuen eskolan eta zuen taldean egin beharko da bere zikiera batera, eta beste zentro baten bestera batera, eta zure zentroan funtzionatzen ez duena, ondoko zentroan baten ez du funtzionatuko. Horregatik ados nago, erabat. Oso garrantzitsua direla esperimentazioa eta badagoela horren inguruan, liburu edo pixka bat emango dizkiguzola, oinarrian izateko liburuxka batzuk, nola sustatu hori eta ze balditza behar diren, ez dakit hori guztia martxan jartzeko. Ondo, nik pasatu ez daukatiak oragozpenik, nire ustez materialiko berena dira Los orígenes del juego, Eva Kalo eta lasa idatziko dizuet, bidaliko dut. Eta gero, el papel del adulto en el juego espontáneo del niño, porque flipatzen duzu. Osa, nola txikiterik, eta karo, behin hori txikiterik buruan argi izan ez gero ja da eszenatoki komplexuagoak ipintza, baina kasurako printzipio berdina dira. Orduan pasatuko dizkizutze, oso gainera argitaratuta dude, argazki oso polit batzuekin, eta gero, orain itzulita dago Juego, Acción y Pensamiento el primer año de vida, hortik atara dut umearen gora bera horiek, hori da aurkezpena, eta itzultzen ari gara erderara ez dakit, lortzen dugun euskerara bebai itzultzea, hortan ari gara, urtebiko, eta karo, horri ikustea nola biltzen duten, nola ipintzen duten, porque karo, horre guztia gero garatuagoak izaten dira 3 urtekin, 4 urtekin, 5 urtekin, porque karo, hasta que el niño no, menderatu bitarte seriazioa, multzoa, ezaugarriak, dorrea, karo, gero ja eraikuntzak egiten dituzte oso potenteak, baina aldez aurreti asko urratzak oso garrantzitsua dira. Orduan bibliografia bat pasatuko izuet, ados? Erarazteko. Bai, bota.
Beak erabilitako materiala utziko dut, saiatuko gara zuek utzitako korreoz bialtzen, eta norbait ez bazaio iristen. Nik daukat blog sume bat, gauza oso simplea, como de andar por casa total, ez daukadalako esastirik, ez naizelako artista, neko ziberpaletua naiz, dena Elena Herran blogspot. Eta hortze daukazu denetarik, bideoak, estekak, eta hausnarketak, artikulotxuak, eta oso simplea da, baina bertan daukazu. Nahi izan ez gero kuskuseatu. Hor dago zer bat. Bueno, esaten una gaurko aurkezpena pasako dizuet, badagoela arazoren bat emandako horreoren batekin, eta ez bada iristen reklamatu eta pasako dugu. Kaixo, nik galdera bat, pixkat pentsatzeko txokoarekin eta kontua da, urtetan aurrezkuntza pentsatzeko txokoa lehen aipatu duzu, eta, ez dakit pentsatzeko deitu, o gelditzeko, edo lasaitzeko, nik uste, nik behintzat erabili izan dut. Agian ez izen horrekin, baina igual koska bat egin, orduan, igual pentsatzeko ez, baina hor, zerbait, eragina ikusten dugu, psikomotrizidade gelan ere bai, ez, jokoan, ez, araua puskatzen badu ere, ez, atera iten dugu jolasetik momentutxo bat. Orduan, ez, pixkat hori, bai, baina ezberdina da. Psikomotrizitaten egiten duguna ezberdina da. Psikomotrizitaten egiten duguna, bintzat, egiten duguna, la, nik egiten dudana. Eta nik dakit beste batzuk egiten dutena, da, umeari eskatzen diogu, horrela ezin dela, dana dalako lekuan egon eta jolastu, eta bere izteko, baina nahi duenean berak, bueltatzea, badakiela nola portatu behar den. Orduan, berezku dago, ez dago denpora artifizial bat guk ipintzen dioguna, bezik eta hemen ez legea, hemen ezin da minik eman, ezin da, bai? Orduan, sentitzen dut, baina gainera izan behar naiz horretan, zorrotza ez urrengoa, eta oso ondo funtzionatzen du. Ze baten egin behar duzu, ze urrengorako ja argi dago ez duela egingo. Pasatzen dena da, okartu egiten garela eta ipini beharrean araua oso argia, bereiztu egiten dugula umea eta hor dago la, txin, patxon, azkenik azperra egin da, ez diogu berezku, ez diogu bere buruari eskatzen portaera aldaketa, eta hori da egin behar dena. Hemen, listo. Nahi duzunean, urbildu zaitez, oso ezberdina da. Pero, jarri behar zara, total, señorita Rottenmeier, total. Eta, gero, ondoren, emaitza oso hona da. Bestenan, zer gertatzen da hor? Irakasten dioguna dela, ez digula arduratzen, gero ez dugula inolako neurririk hartzen, urrengoan egin dezakela inolako zeri gabe, baimenik eskatu gabe, zeren da, definiziori gabeko eremu bat, non zer nolatan eta zertarako ez dagoen argi, aldizuk esaten baldin badiozu, hemen ezin duzu hori egin. Mesedez, baztertu zaitez, nahi duzunean, bakizu hemen zelan egiten diren gauzak, urbildu, zure esku dago. Pla. Horrek funtzionatzen du beti. Nerabeekin goratzen naiz batekin, izan ziala bigarren hezkuntzako irakasle batek, bota zuela ikasle bat, gaizki portatzen zelako, eta baten esan ziola barrura sartu nahi zuela, eta zelan itxiko zion sartzen, eta nik esaten baina, tio, zu, zein da zure lana? Zure lana da ikasleak elan izatea eta klase ematea, eskola ematea, zertan ari zara. Baina nire autoridadea, ez negoziatu berarekin? Nahi duzu sartu? Bueno, sartzeko, ados, barrura. Bestelan, bakizu nora zoazen, santo remedio, bizio zorako, era horretako erabakiak gogorra egiten zaizkigu. Lehenengo tobin guri, hor zagozu, ez dakite ikusi zaituen, baina... Badirudi gaur egun ezin dezula esan euskaraz hitz egin zazu, badirudi ez dagoela ondo, baina gelditu geha pixka bat ere, errekurso gabe ere zer egin dezakegun gelan, eta nik ikusten dut gure inguruan galduta gaudela, euneko portzentai bat gelako kopuruetik, euneko 10-etik 2 euskalduna dienen eta 8 erdalduna ditugunean,
gelditu gela pixkat rekurso gabe bezala zer egin da. Gustatu zaiz, nik pixkat hitzeitearena, ez da? Iztun izatearena, solasaldia sortzearena, etengabe hor zuk elkatzen zenun begira da horretan ere aurri ikustea aldez aurretik, eta bai irutzen zaitela dela, nondi jo dezakegun ere gelan euskeran hildotik, ze bai da antipedagogikoa da orain arte egin deguna, baina askotan gertatzen den bezala, egin deguna gaizki dago, baina ez daukagu berriki zer egin dezakegun gela barruan. Orduan, pista bat bai da, igual, aipatu dezun hori ez dela hainbeste kantua, gidatua, dena gidatua ematea, baizik eta... Tarteka marteka bai, Bai, noski, bai. Baina etengabeko jardun hortan jardutia eta hizkuntza entzutia, ez da bertan, eta askotan igual gelan gertatzen zaigu, espaziotan jokatzen dugunak eta behaketan gelditzen gala, aurraren behaketa horretan parte hartze gutxi da ere bai estrategia bat planteatzen digutena, ez da inbeste parte hartu, orduan hizkuntza ere nun gelditzen den parte hartze horretan. Orduan iten gehixildu ere askotan... Ez, behaketa ez da eskina baten egotea horrela gelan barruan, parkatu. Hori ez da behatzea, Behatzea da gelan lanean egotea eta ikumea begiratzea, baina lanean zaudela. Osa, guk ezin dugu eskola gelan 19 urterekin eskina batean pareu lasai hor oharrak hartzera. Mesedez, Hori, gustatu zaiz izaten da guretzako gai bat askotan behaketan nola ulertzen den. Zer dan parte hartze hori nolakoa izan behar den gelan, eta uste horre bai badaola zer landua, A ber, planteatu dituzuen galdera direz oso onak, hasi baino badakit eta askoz begehiago gotala, direla. A ber, nik uste dut, berbalagunen euskera ziteko egiten diren kedada horiek bezala, eskolan egin beharko genuke, bai jubilatutako jendearekin, ikaste komunitateen planteamendu batean, euskaldun asko sartu geletara, umeekin hitz egin dezaten. Eta zegiten duz eta nola, eta etorri eta ezoen, eta. Zeren gero eta kopuru eskazagoa da euskaldunena, gero eta kanpotar gehiago daude, gero horren ondorio zer gertatzen da, jarrera xenofoba ditugula, porque, kentzen dizkigute, eta gure giroak, eta ez dakiz zer, baina nire ustez, nire naiz politika, justo naiz kontrakoa. Baina nik uste dut, askoz be, pertsona gehiago, pertsonala jarri beharko liratekela, txikien geletan, hitz egin dezaten tresna modura, umeek uler dezaten zer den eskua muturra, belauna, ez da gizer, orpoa, bestea, fraka, mauka, beste jarri, jantzi, botea lotu, botoen zuloa, iztegia, baina naturaltasun batez, porque beste lan gero ez dago modurik horrela zatika, plast, jaso izaniko iztegia hizkuntza manejatzea, ezina da. Orduan, era honetako galderek ematen digute luzerako. Hala ere, lan asko dago egiteko. Hala ere bebai, nik uste dut beste planteamendu bat egiten hasi behar garela krisi garai honetan, eta da bolondrezak onartzea eskoletan. Eta bolondrezak asko daude, oso posiko ongo lehiratekenak umekin berbetan. Segunu nago. Nik ninguna ezauten ditut asko. Izatez, bai? Gero geletan, ez dakiten ere sensazioa da, esan duguna ez, ipuia, kolerkia, kantak eta, baina hizkuntzako komunikazio horretan, ematen diogu denbora gehiegin ere ustez talde handian egiten den lan horri, ez? Eta hortik pasa beharko genuke hainbat lan binakakora edo talde txikieta. Jarrera individualizatu horretara. Eta taldean funtzionala dela, taldea jorratu berdenean, orduntxe egiten gaude taldea, baina ez, eta zer gozaldu duzu, eta nora joan zara, astelenero, baina txapa, kolega, mesedez, eskoeraz egin behar dugu, jope! Nago leparaino beti, gezurra esaten dut, batek esaten zian dela gitxi. Gezurra esaten zait, nago leparaino, claro, ni beba izango, arrazoi banion. Mesedez, ez dezagun denpora galdu bizitza oso askardoa, eta konturatu ordurako ja eskolatik kanpo daude, bai? Gure zen egin hor dago, justez, bintzat, bai? Bueno, eskerrik asko. Ordua daukagu, bai. Eta ondo izan, animo, kurtso oso daukagu aurrean.